Asialdeko ekoizle talde bat gara, eta sortu zen duela 2 urte proiektu baten ondorioz. Ikusi genuen sektorea desegituratua zegoela, eta hori ideia edo ikusi genuen zerbait egiteko, zereal eta lekaleen inguruan. Lekaleen sektorean, Nafarroa mailan nahiko zaila dago, oso ekoizpen gutxi dago. Ikusi behar dugu supermerkatuetan, dendetan, nondik etortzen diren lekaleak, adibidez. Edo Espainia estatutik, edo kanpotik, atzerritik. Orduan, lekalen sektorea egituratzea hori ere helburutako bada, gure helburu importantea da. Eta hori, ekoizpena handitzeko eta lortu dugu, porque hasieran geunden 4-5 ekoizle, eta aurten adibidez egongo gara 7-8 ekoizle lekaleekin eta gero ekoizpen handiagoarekin, eta gu hastapenean gaude, eta errigora edo ekualderekin harreman hori oso importante izan da guretzat. Egia da, bai errigorak eta bai ekualdek egiten dion eskaera, Asialdek hori, funtsezkoak direla hau dena antolatzeko. Ze azkenean, ekoizleek animatzen dira lekaleak ekoizteko, kasu honetan. Ze oso zaila da, ez duzunean ekoizpen bat egiten, eta da lurraldean iaia ez denean existitzen, hastea. Eta olako eskaera da aurretik izatea, gainera prezio duin batean, bai ekoizlearentzat eta bai kontsumitzaileentzat, eta gainera taldean lan egiten askoz errazagoa da beste ekoizleak hastea olako ekoizpen batean, eta horrekin lortzen duguna da Nafarro mailan eta Euskal Herri mailan ditugun beharrak momentuz ezin dugu asetu behar guztiak, baina bide horretan gaude. Ari gara sortzen tresna bat eman alduela emaitz hori. Eta hori ene ustez oso garrantzitsua da. Olako elkarteak sortzea, ekoizleek poterea izateko eta batez ere bide horretan daudenak. Elikadura burujabetzaren bidean eta tokiko elikadura sistema garatzen dituztenak. Eske pikillorekin daramagu 2 urte, iaz izan zen kanpaina ona, baina orain dela 2 urte eduki genuen kanpaina desastre, bai konbentzionalean eta ekologikoan. Zeren hori da nekazaria, hori da landatzea, ez dakizu eguraldia, bakteriak, eta gertatu zena da hartu zuela bakteria bat lurran eta espanditu egin zen eta bukatu zuen pikillo guztiekin. Baina agian garrantzitsuena edo gehienak eskatzen dena ez daukagula lur asko ekologikoa. Porque ekologikoa ipintzeko lurrak egon behar dira 2 urteen konbertsion, eta dago nekazari asko apostatzen dutela pikillo ekologikoa ipintzea. Eta, aurten itxegin egin dugu nekazari batzuekin eta apostu egin dute pikillo ekologikoa ipintzea, egin dugu kontratu batzuk, eta apostu handia egin dugu, zeren 40 robada ipini behar ditugula, 40 robada dira 200.000 pikillo landare, kantitate asko da, baina hau da kate bat, rigora guri erosten digu, guk nekazarei erosten diogu eta 40 robada
hori behar dugu bi nekazari horiek behar dute jendea landatzeko, porque hartzen dira eskuz pikilloak eta 50.000 kilo hartu behar dira. Hori ematen du lan, bai guri kontserba egiteko, 25 langile gaude hemen kontserba iturrin, eta gero nekazariek agian behar dute gutxi gora bera 15-20 pertsona pikillo hori hartzeko. Orduan da kate bat mugitzen duena jende asko eta inguruko nekazari eta inguruko ekonomiari bultzada ematen dio, ez? Eta orain hain de moda dagoena lo de el desarrollo del pueblo rural eta hori, hau da. Eta Errigora pixka bat ematen digu indarra hori, zeren apostua egin dezakezu, baina gero saldu egin behar da. Eta zu badakizu kantitate nabari bat saldu ja dagoela, gutxi gora bera ondo egiten badezu, ez? Horrekin ja bultzada ematen dizu proiektu hori hartzeko, ez? Hau da gure ohiko lantokia, azkenean gu azpeupategikoak gara eta gure produktu ezagunena ardoa da. Baina ikusti genuen nola igual proposamen hoberena izango zen mastiak aparte izatea baita ere baratza bat nondik atera gauzak zein saltzeko, zein gu bertan jateko eta pixka bat azkenean soberania alimentaria horren bila, ez? Kasu honetan Errigorarekin egin behar dugun lana izango da Zangotzako potzarekin. Pixka bat galduta dagoena, ez? Oso kuriosoa da nola Nafarro osoan badago Zangotzako potza, baina Zangotza aldean ez da jartzen. Kasu honetan badaukagu hemen goian birro bada izango zenan eta hor behian izango dugu 8 terdi edo lako zerbait. Eta hemengo lurratik jarriko dugu baratzaren 3. parte bat edo lako zeren azkenean egin behar duzu rotatiboa eta ezin duzu urtero lur berdina jarri. Orduan, produkzioa oso zaila da kalkulatzea etortzen dena arte, baina, 20.000 kilo baino gehiago hartuko dugula, ziur aski hola izango da. Claro, gu berez lehenengo ideia zen potza jartzea eta hori jatetzera eta fresku moduan azkenean eskaintzea. Orduan zer ekarri digu Errigoraren barruan egotea, azkenean baita ere ekoizle ezberdinen erlazioak bermatzea eta elkar jartzea proiektu hau non gu freskuan jartzen dugu, baina gero beste Errigorako ekoizle bat botillaratzea hori denbora mantentzeko eta askietan hartu ahal izateko.